Kaixo guztioi, eta ongi etorri gure txokora. Laura Olabarria naiz, triatloia maite dut ekimeneko komunikazio arduraduna. Eta gaur Eneritz Urrutiarekin gaude, ongi etorri Eneritz. Eskerrik asko. 18 astetan triatleta erronkaren 5. astean gaude da, eta gure partaideek hainbat zalantza dituzte entrenamendu elikaduraren inguruan. Gaur zalantzaiek argitzeko gonbidatu perfektu dakau, Eneritz. Ez dakit aurkeztu nahi duzun zure burua. Ni triatletanaz azken urtietan, eta dakitena esperientziatik eta ikasi dutenakin da, eta aldan nenia mentza lagundu. Eneritz, gure aurtengo distantzia olimpikoko enbasador izateaz gain, berak esan duen bezala, triatleta profesionala da. Nola antolatzea aste guztia, entrenamendu guztia betetzeko? Garrantzitsua da antolamendu bat eukitzea, zuk zure asteko entrenamenduak hartu, pixkat astia zelan daukotzun lana eta bai dauz momentu asko zure bizitzan, zure bizitza dela lana eta entrenamentuak enkajau. Eta gero daukotzun ja beste gauzekin, apurua jolastu. Egia da dana dela, apur bat nivelan arabera, ez? Hasiera baten, ez da importa, ez? Astelenian jarri duzta korrika edo igeri, baina hobeto tortejat aste artean, hasiera baten ez da importa, ez? Apur bat kiroldanak betetzea, asteko planifikazio hori betetzea, eta aurrera itxia horrekin. Hori da, eta deskantsu egunak oso importantia. Hori da. Entrenamenduen inguruan, igeriketaren kasuan adibidez, gure partaideek hainbat zalantza dituzte. Nola entrenatu behar da igeriketa proba ondo iteko? Piztinan bakarrik, itsasoa joatea gomendatzen zure bai? Gure egitasmo honetan dauzko 3 distantzia, ez? Eta, klaro, oso desberdina da superesprint distantziatik olimpikora dagoen desberdintasuna. Superesprint distantziako askok ez dagoen sekula igeri, orduan, hasiera baten, bai da importantia arnasketa hori lantzia eta piztinan apur bat fluido igeri itxia. Adibidez, distantzia luzioen behar dauen batei bai gomendatzen duzat pixkat igual piztinaz aparte probatzia beste nun baiten, ez? Itxasuan edo pantanuan izan leike. Egisa, respetu apur bat emuten duzkula igual, orduan hasieran bai da importante igual norbaitekin urtetia. Itxaso zabalea urteten bagara, pantanua urteten bagara, boia erutia. Eta joatia baten batekin ibili dela, ez? Danetan, pantanuan eta itxasuan bixetan egoten da korrentia, normalean ez da egoten ezer rarua, inor esasuztetako honekin, baina azkenean beti gomendatzen da norbaitekin fatia. Eta oso ezberdina da piztinan igeritea edo itxason igeritea, asko aldatzea? Nik esango nahi baietz, egia da, piztinan gainera entrenetan dugunean normalean, iten dugu distantzia motza gelditzen gara, igual ura eraten dugu, aldatzen dugu, pala jartzen dugu. Itxasoalea urten zarenean azten zara igerixan eta zure distantzia osua inarte normalean zara gelditzen. Eta gero korrientiak, itxasuan bada olatuak, orduan, hemen inguruan adibidez nik esango nagoen getari xara fatia edo mutrikun behar adibidez dau piztina natural bat, erdiko zerbait dela, balako nun baitzen probetia proba aurretik edo. Bizikleta proban kasuan, edo zen karreterako bizikleta balio proba bat iteko, bizikletak ezaugarri zehatz batzuk izan behar ditu, hori nola dijoa? Hori beda proban arabera, ez? Superesprint baten egia da gehienetan permitituta dauzela mendiko bizikletako, bai. Baina, esprinta olimpiko batera bagoiaz, bideko bizikleta bat bai da importantia. Sprint eta olimpikotan, bai eskatzen da beti, behintzat karreterakoak dienetan bideko bizikletak. Adibidez, kala jarri edo arrastralak eukin edo olako gauzak, esaten dela bakoitan ez da ezer derrigorra hor. Zuk zer gomendatzezu horren inguruan? Superesprint distantziko partaide kalak erabiltzea, ez erabiltzea? Proba egunera fan bidala seguru. Orduan, bakoitzaren muten dutzen seguridadeak, ez? Egia da, jende asko dauela, 3. egunean kalakin superguztua doiala, eta jendia 10. egunean kalakin doiala inseguro. Orduan, superesprint distantzia baten eta lehenengo triatloia izan da, emungoran gomendio bakarra bizikletan da, komodo fatia. Sprint distantzian, ni gomendatuko nauen saiatzia, eta olimpikoan kilometro gehiago die, gure erronkako onditz da, igeldo igoten da, orduan, nik hor bai gomendatuko nauen, batez bebe, igual destreza apur bat hartu behar dalako bizikletan. Trantsizioen inguruan bai asko galdetu digute. Nola egin behar dira, badago modu egoki bat trantsizioak egiteko, bakoitza bere denbora hartzen du, nola dijoa pixkat hori? Trantsizio baten, lehenengo triatloi baten, edo bigarren triatloi baten, edo olimpikoa izan arren eta aurretik 3 triatloien arren, ematen duten gomendio bakarra da, bete behar dien arauak betetzea. Neoprenuaz igeritzen da momentuan, transizioan beti egoten da kaja bat, eta kaja horretan itxi behar duzu igerixen erabili duzun dana. Bizikletan zoia zenien,
zapatillak normal jarri, eta ja montau bizikletan eta fan, eta bueltan berdina. Ba, euki da kontuz, bizikleta hartzen dugun momentuan, kaskua euki da lotuta. Osa, bizikleta eskuan dugun momentuan, kaskua bete euki da lotuta. Eta olako gauzak bete, eta, bueno, beste gana 10 minutuak ez da zela inora bez. Kore ariketan inguruan, beharrezkoa dira indardakore ariketak egitea triatloi bateako, noiz egin behar dira, entrenamendua baino lehen, entrenamenduaren ondoren. Lesinuak ekiditeko beharrezkoak edo, bueno, diela, ez? Bai izaten da importantia gorputza eukitxia apur bat indartuta. Nik hastian 2 aldiz itzen dut eta nik gomendatzen dut. Nik beti itzen dut lehena, bueno, ez dakit holan 2 alduz beti entrenadoreak eta apur bat gustora. Gisa beti izaten dela hori igual lehen hauin eta gero beste sesinuain derrenetako apur bat da, ez? Azkenean indarrakin apur bat fibrak gogortu itzen dugu eta gero apur bat horretarako, baina, bueno. Korrikan zatia entrenatzeko nola egin behar da? Badakit egoera oso ezberdina dela hiru distantzietan, baina batez ere lehen aldiz triatloi bat egingo duen partaide horiei zuzenduta, ze gomendatzezu, badakazu gomendio berezirik? Hasiera baten, arnasketa eta gorputza entzutia eta batez be bialtzen diren entrenamendu horrei kasu itxia eta bihotz taupada kontrolatzea eta guzti hori. Bueno, esperientzia bada, ez? Proba bat eta gure abena gustora bukatu eta eure munbihotzien satisfakzio hori bukatzean triatloia izango da itzela. Orduan, arnasketa hori landu behar dozu, gorputza ohitu inbida, inpaktua da, muskulatura ohitu inbida. Orduan, bueno, hasieran, tranquil hartu, gorputza entzun eta bai apur bat neurtu hori, ez? Oin korrika itxen akorda binaz, bale? Probarako egunerako, olako ikusten dozu bezala handien elastikoak ordelak. Bale, azkenean triatloean jaitsiko gara bizikletari eta korrika itxeko askar, eukin deiziela askar sartzeko, bale? 10 gomak, bale? Edozein tokitan egoten diolako gomak. Baina, bueno, egongo zango be eukitxia eta holan be, entrenetan dozuenean eta bai, jateko probatzen, ez probagunean bai, gal korrikako zapatia normaletan eukin aldozu eta listo, nik beti daukoto lan, bale? Zer esango zenioke erronkan parte hartzen nahi dian guztiei? Prozesuaz gozatzea. Nun hasi dien ikustia eta nun bukatzen da bien. Seguro nau parte hartzen da bien danetatik, gutxi egongo dela aurretik triatloi bat indabela, eta baloratzea, hiru kirol itxia, hiru kirol entrenatziak daukon hori, eta norberak bere gorputzaia azkenean exigiruten dotzana eta zer garen kapasa emateko eta zer garen kapasa lortzeko, ez? Orduan, prozesu horretaz disfrutatzea, ze gero egunean urten alda ondo, urten alda gaizki edo urten alda, baina, bueno, azkenean bidiak emuten dutzu gero emuten dutzu norrek, egunean urten alda hobeto edo okerra, baina, bueno, bidian ikasten dozu gauza asko eta uste dut norberak bere buruarekiko be asko ikasten dagoela. Orduan, prozesu horrekin disfrutetako eta gozatzeko.